Gabon deizuela guztioi. Gaur Donald Trumpek eman dio hasiera festa handiari Tolosan ostegun gizena baita gaurkoa, baina gaurko egun honek bestelakorik ere utzi du geurean eta mundu zabalean hasteko eta behin lerroburuak iluntzeko albistegiari hasiera emateko. Angel Mari Telleri atxilotu dute Mexikon, azken ordua da hori, Espainiak eskatua zuen hura atxilotzeko, etaren zenbait atentatutan parte hartzea egotzita. FBI agentziak zabaldu duenez, 80ko hamarkadaz geroztik bizi da Mexikon, eta ari egozten dizkioten erasoak martxoan preskribatuko lirateke. Emakumeen aurkako indarkeriari aurre egiteko legea egingo du Gasteizeko legebiltzarrak. Adituek eta eragile feministek parte hartuko dute. Elkarretaratzea ere egin duten munduan 15 segunduro emakume bat erailtzen dutela gogora salatzeko. Eta Iruñean haurreskolen euskarazko eskaintza bertan bera utzi du epaileak. Donibane eta Printzearen Harresi haurreskolen eredu aldaketa trabatu nahi du esan da. Ikastetxe horretan euskarazko hezkuntza ezartzea udalaren eskumenak gainditzen dituen auzia dela uste baitu edo hala argudiatuta. Elkarretaratzea egin dute gaur bertan, eguerdian hainbat gurasok udaletxe plazan. Istiluak Euskal Herriko Unibertsitateak Samamesen duen ingenieritza eskolan gau mugitua izan da Bilbon eta Herri Unibertsitatean parte hartzen ari zirenak kanporatu egin ditu ertzaintzak. Ez zuten gaua bertan pasatzeko baimenik eta teilatura igo dira. Ertzaintzak 200 lagun baino gehiago identifikatu ostean handik atera ditu. Gabon deizuela guztioi, 15 segundoro hiltzen dute emakume bat munduan, eta estatistika zifra hotz horietaz haratago geurea ez da ez salbuespena. Izan ere, Euskal Herrian emakumeenganako indarkeria eguneroko errealitate da, eta zentzurretan jendarte zibileko eragile eta ordezkarien lanaz haratago gaur instituzioek hartu dute lekukoa. Gasteizko legebiltzarrak emakumeenganako indarkeriari aurre egiteko legea egiten hasteko onarpena urratsa eman du gaur Euskal Herria Bildu koalizioak proposatuta. Datuak izugarriak dira. Salaketei begiratzen badiegu Euskal Herrian egunean 11 salaketa jartzen dira. Jakinda ere gutxienekoa dela salatzeko erabakia hartzen duen hori. Sexu jazarpenari begiratzen badiogu Europako emakumeen erdiak baina gehiagok sexu jazarpena sufritu duela dakigu. 100 milioi emakumek. Herenak lantokian. Erasotuak izaten ari diren emakumei begira jartzen bagara. 15 segundutik behin, mundu mailan emakume bat erasotua izaten ari da. Cada 15 segundos, una mujer está siendo agredida. Bat. Lege honen osaketan, adituek eta eragile feministek parte hartuko dute, eta esan da bezala, lege horren osaketa prozesuan sartu da honen bestez, Gasteizko legebiltzarra, Gasteizko ganberak gaur hartutako erabaki honi esker. Eta azken orduetan, bi eraso matxistaren berri izan dugu Euskal Herrian. Batetik, Abiron Baioneko jokalaria den Felix Lebugi jokalaria salatu duaren bikotekideak, izan ere emakumezkoaren etxanetan rugby jokalariak ukabilkada eman zion, eta ondorioz hainbat hortz apurtu zizkion. Gertakariak Oksitanian eman ziren, Arkasonen. Bestalde, Bilbon jakin izan dugunez, San Francisco kalean ertzaintzak gizonezko bat antzeman duaren bikotekidea jipoitzeagatik, honek salaketa jarri du, eta bihar ostiralean arratsaldeko 7:00 Mariaren bihotza plazan San Francisco auzoan elkarretaratze egingo du mugimendu feministak. Eta Nafarroan ikurrak albiste, Nafarroako armarriak ordezkatu baitu ereinoduna gaur Nafarroako jauregian. Izan ere, Nafarroako memoria historikoaren legeak behartu egiten du ereinoduna erekin publiketatik kentzera, baina UPNren gobernuak sistematikoki uko egin izan dio kentzeko luzatutako eskaerei. Lege hori betetzeko urratsak egin izan ditu honen bestez lauko gobernuak orain, eta horren ondotik etorri da
gaurko erabaki hori. Oroimenari lotuta emandako beste pausu bat izan da, Iruñeko Erorien Monumentuko kriptan obiratutakoen arrastoak bertatik ateratzea, gogoratzekoa, Jose Sanjurgo eta Emilio Mola buruzagi frankisten aztarnak zeudela bertan, besteak beste, eta gorpuzkin hauek ere bertatik atera dituztela. Eta Nafarroan jarraituta, aldaketa soziala eta politikoa gaiendu nahi dan denbora honetan, trabak epaitegietatik datoz. Izan ere, auzitegietara jo dute Iruñeko haurreskolen auzian eta epaile batek euskarazko eskaintza bertan bera utzi du. Donibane eta Printzearen Harresi haurreskolen eredu aldaketa trabatu nahi du epaileak, ikastetxe horretan euskarazko hezkuntza esartzea udalaren eskumenak gainditzen dituen auzia dela iritzita. Kompetentzia hori Nafarroako gobernuko hezkuntza departamentuari dagokiola eta udalak eginiko aldaketak gurasoen borondatearen printzipioa urratzen duela esan du epaileak. Erabaki honek ordea ez du galaraziko bier eskola hauen eskaintza eta gaurkoan arratsaldean Iruñeko udal plazan elkarretaratzea egin dute euskararen aurkako epailea dela adieraziz. Donostiako Kursal jauregian bestalde 1800 ikasleren aurrean egin dute hitzaldia Bart, Artur Mas eta Juan Jose Ibarretxe lehendakariek, bertan erabakitze eskubidea ardatz hartuta, Masek argi utzi du, azken egunotako albisten arira argi utzi du, gaurkoz iritsitako puntura iritsita, ez dutela amorerik emango eta erabakitze eskubide hori gauzatuko dela, aurten izango dela berretsi du gainera. Bien bitartean, Juan Jose Ibarretxe lehendakariak esan du, Euskal Herrian ere une historikoa egon badagoela. Erabakitze eskubidea saritu ziren atzo Juan Jose Ibarretxe eta Artur Mas Kursalean. Talaia ezberdinetatik hitz egin zuten bi lehendakariek, bata Kajuria Eneara itzultzeko inolako asmorik ez badu ere, begibistakoa da besteak ez duela generalitatera itzultzeko aukera baztertzen, eta beren tonoan ere antzeman ziteken hori. Ibarretxek hitzaldi akademikoa iragarri bazuen ere, diskurtso politikoa egin zuen, erabakitzeko eskubidea printzipio demokratikoa dela aldarrikatu zuen eta erabateko burujabetza eskuratzeko beharra saritu zen. Quebec eta Eskoziari erreferentzia eginez esan zuen erabakitzeko eskubidearen aitortza eta errespetua batipat irabazi dituztela eta beraz denek independentziaren aldeko zein kontrakoek irabazi dutela. Prozesu bat hasi eta garatzeko autoantolaketa eskatu zuen. Ez baitago inor guri begira eta ezer aldatzekotan Euskal Herrian egin beharko dugu. Ibarretxeren ustez horretarako baldintzak egon badaude, iparraldean, Nafarroan eta EAen. Kontua da, egoera hori probestuko dugun ala ez. Munduko gailur altuenarekin parekatu zuen erabakitze eskubidea gauzatzea, eta Euskaldunok bidea hasi genuela azaldu zuen, bere agintaldiari erreferentzia eginez. Atzetik datozenak, katalanak, urrunago iristea espero du berak, eta Everestera bidean Euskaldunok beti alboan izango gaituztela, esan zuen, eskua bihotzean eta Masi begira. Txalo Zaparrada jaso zuen Generalitateko presidente ohiak hizketan hasi baino lehen ere, independentzia oihuen artean eta diskurtso serioagoa, zurrunagoa egin zuen berak. Prozesuaren une erabakigarriak kontatu zituen, bere erara eta honen giltzak ere eman zituen. Prozesuaren oinarria herritarrak izatea, prozesu baketsu zibiko eta integratzaile egitea eta legezkotasunaren aldeko apustuari eustea. Zentzu horretan, deskonexio legeak onartzen segituko dutela berretsi zuen, beren legedi propioak egungoa ordezka dezan. Ibarretxek ere argi utzi zuen ez dagoela alde bakartasuna hitz egiterik beste aldea esertzeko prest ez badago eta aurrera egin behar dela. Nazioarteko aitortza, bi lehendakarien iritziz, erreferenduma egin ondoren iritsiko da. Gogor aritu zen Mas Espainiako estatuaz, Kataluniari eraso egiten diola salatu zuen, boterearen birkonkistaz eta justiziaren politizazioaz aritu zen eta gerra zikina ere izan zuen izpide. Azken egunotako espekulazioei erantzunez argitu zuen Espainiako gobernuarekin akordioa Everesteko gailurra Katmandutik begiratuta baino urrunago ikusten duela. Argi utzi zuen Espainiako gobernuak Kataluniari proposamenik egingo balio, bozkatu egin beharko litzatekela erreferendum bidez independentzia parean jarrita. Arratsaldeko une bereziena ziurenik, Ibarretxeren hitzartzean iritsi zen, Kursala Benito Lertxundiren zenbat gara ezaguna abesten jarri zuelarik. Zenbat gera
hemos hecho? Nada. ¿Qué hacemos? Pegarnos entre nosotros. ¿Qué haremos? Matarnos entre nosotros. Eso no, Artur, eso no, eso no. Hori ez, Artur. Eta atzoko ekitaldiaren aurretik EAJ-ko kideren Joseba Egibar eta Josune Gorospe zein EH Bilduko Jasone Agirre eta Miren Larrion Artur Mas presidentearekin biltzeko aukera izan zuten. Eusko Legebiltzarrak Kataluniako prozesua babesteko onartutako bi adierazpenak eman zizkioten Kataluniako presidente ohiari, eta honatz Jasone Agirrek atzo Hamaika telebistari eskaini zizkion adierazpenak. Eta atzoko ekitaldiaren aurretik EAJ-ko kideren Joseba Egibar eta Josune Gorospe zein EH Bilduko Jasone Agirre eta Miren Larrion Artur Mas presidentearekin biltzeko aukera izan zuten. Eusko Legebiltzarrak Kataluniako prozesua babesteko onartutako bi adierazpenak eman zizkioten Kataluniako presidente ohiari, eta honatz Jasone Agirrek atzo Hamaika telebistari eskaini zizkion adierazpenak. Bai, berak ipini du horretarako gainera Kosovoko adibidea, eta hortik joan da beren hitzaldiare bai ez, elkarrekin egiten baditugu, egingo ditugu gauzak, eta elkarrekin egiten ez badugu ez dugu ezer egingo. Eta Masek ere, uste dut, hildo beretik egin duela beren hitzaldia, esan du, oinarrian gizarte zibila dagoela, eta ez bakarri politikoak ere bai, baina oinarri zibila, gero beste aldetik esan du mugimendu bakezalea dela, mugimendu zibikoa dela, eta beste aldetik holako garbitasun demokratikoa egin behar dela, eta uste du hori badela irakaspen on bat, eta hori izan daitekela ere guk egiteko daukagun bide horretan baliagarri. Elkartasuna agertu bai, Katalunian hasitako bidea Euskal Herrirako baliagarria ez dela uste du ordea Eusko Alderdi Jeltzaleak. Horren lekuko, atzoko hitzaldian Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakaria bertan ez izatea, ez eta Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarreko burua ere. Gaur ordea, ordu eta erdi iraundu duen bilera batean izan dira, bai Mas eta OMS, Sabinetxean hartu baititu Ortuzarrek, Eusko Alderdi Jeltzaleak jakinarazi duenez, egoera politikoa izan dute aztergai, eta besteak beste elkartasuna adierazi dute Masi bere aurkako auzibidea dela eta. Atzo, gure esku dagoek eta Agirre Lehendakari Zenterrek antolatutako hitzaldiaren helburuen baitan, nazio marka indartzea, diagnostiko bateratu bat eraikitzea eta jendarte zibilaren aktibazioa zeuden. Horren inguruan hitz egin zigun Gorka Espiauk. Kaixo berriz ere? Zoi. Ze impresio, hitzaldia bukatuta, pentsatzen dute zuk zerbait agian jakingo zenukela, Ibarretxeren hitzaldiari dagokionez behintzat, hala eta guztiz ere lehen atarian, pixka bate kokapen bat egin dugu, orain eskatuko dizut impresioa, parte hartzea, jendartan izandako, ez dakit, ongi etorri honen ostean, ze nolako balorazioa? Bueno, nik uste dut alde batetik kontenidu duen aldetik planteatzen batut den eztabaida, nik uste dut sakoneko eztabaida dela, ze momentu honetan eta esperientziak ikusita ze praktikoki eta politiko eta sozialki zer egin daiteken aurrera egiteko, eta nik uste dut alde horretatik oso eztabaida potentea izan da, eta praktikoa, ezta? Orduan alde horretatik kontenidu aldetik nik uste dut oso potentea izan dela, baina gero segurazki arlo emozionala eta elkartasuna segurazki izan dela kontenidue baina importanteagoa, ezta? Nik uste dute argi zegoela bai aretoa eta baita ere beraien arteko konexioa beste zerbait gehiago adierazten ari zen, ezta? Orduan, nik uste dute oso ekitaldi berezia izan da, izan da ekitaldi akademikoa eta alde horretatik oso gai eta idei sakona jorratu dire, baina aldi berean zegoen nik uste dut giroan elkartasun sentimendua. Orduan, nik uste dut oso atipikoa izan dela eta benetan gauza berezia, espero genuen bezala.
Zentzu horretan, aipatu duzu, testu inguru akademiko batean planteatutakoa izan dela, unkitzereko umeneak ere izan dira, Ibarretxek kantari jarri du gaurrez, 1800 ikasleren aurrean, berak esan duen bezalaxe, hala eta guztiz ere euskal kasuari buruz, nolabait mundu mailan akademiako erakunde ezberdin arteko elkarlana ere aipatu du, zentzu horretan aurrera begira lanketak nondik jo beharko luke? Momentu honetan, konteniduen aldetik gure kasuan hobeto definitu behar dire zentzu diren gure berezitasunak, eta berezitasun horiek hartute zein da estrategia eta munduari zabaldu nahi dugun mezua. Eta nik uste dut horretan gagoz, momentu honetan lana egiten, zein da euskal modelua edo gure gizarterako nahi dugun apostu estrategikoa. Eta eztabaida hori izan behar da, eztabaida soziala, eztabaida ekonomikoa eta eztabaida politikoa, eta plano horiek ezin dira ezberdindu. Hori da nik uste dut mundu osoan gero eta nabarmenago den planteamendua. Ja ezin dela eztabaida ekonomikoa disoziatu, eztabaida soziala edo eztabaida politikotik, eta nik uste dut hurrengo fazea guretzat da, zein da gure etorkizuneko modelua. Modelu bat esan dugu, edo esperientzia batzuk esan dugu zorein arte, baina gizartea birdefinizio prozesuan dago, bai sozialki, politiko, ekonomikoki, eta hori izugarrizko aukera da, baina baita ere izugarrizko erronka, ezta? Horre, diagnostikoara aipatzen zuen, diagnostiko horretan asmatu beharra dagoela, ez dela bakarrik jakitea, ulertu egin behar dela, interpretatzen jakin. Bai, hori da, egiten bada diagnostiko simplista bat, segurezki ez dugu ulertuko benetan zer gertatzen ari den. Hori, lehen komentatu dugun bezala, zergatik jende animatzen den ekitaldi hau etortzera eta ez da mobilizatzen beste kontuengatik. Orduan oso importantea da diagnostiko hori eta diagnostiko amankomun bat egitea, hau da ez bakarrik akademiatik, baizik akademia da politika eta ekonomiatik, eta gero horrekin munduan gure leku hartu, ez da? Hori da guk segurazki, hemendik aurrera saiatu egingo duguna, eta nik uste, ikusten ari dela gero eta gehiago euskal gizartean oso perspektiba ezberdinetatik, hildo horretatik beharra eta asmoa dagoela. Zentzu horretan, hitzaldiak hainbat izan dira, gaurkoa izan da ospe edo jartzun handiena izan duena, zalantzari gabe, Artur Mas presidenta etorrita dena dela, aurrera begira, ze urratsi gehiago eman daitezke bide honetan? Bai, segurazki hemendik aurrera gure zentrua eta beste batzuk segurazki konektatu egin beharko dugu gure lana gehiago, diskurtso hori benetan sendoa eta garbi ezateko. Hori diozu nazioarteko unibertsitateen arteko elkarlanari buruz? Bai, lehendabizi Euskal Herri barruan, baina gero hori eginda nazioarteko sare horiek jorratuta dagoz, eta behin etzean konexio hori eginda, izango dugu aukera nazioarte mailan gure mezua planteatzeko. Eta ez hori bakarri baizik, eta segurazki lan hori karri beharko du ekintza eta iniziatiba oso konkretuak gure transformazio soziala, ekonomiko eta politikoa hildo horretatik jorratzeko. Orduan hori da nik uste dut erronka. Ikuspuntu universitariotik diagnostiko amankomun hori egin, diskurtso eta narratiba berria planteatu, eta gero zeintzuk izango diren, hemendik aurrera plantuko diren baita ere ekimenak. Gorka Azpiau, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuin, norte. Bien bitartean, lomzeren aurkako protestak izan dira, Hego Euskal Herriko hainbat tokitan gaurko egunean zehar, ikasle abertzaleak sindikatuak deituta, milaka ikasle atera dira Hego Euskal Herriko kaletara, esan da bezala, lomze eta baita Heziberri planak hezkuntzan suposatuko duen aldaketen aurka protesta egitera. Iruñerriko ikasleek herri eskolak egin dituzte, Gasteizen besteak beste manifestazioa antolatu dute, eta baita Heziberri planaren paperak erre dituzte. Bilbon era berean, hezkuntza ordezkaritzaren parean elkarretaratzea egin dute. Bien bitartean, atzo gauean, ertzaintzak 10 ikasle identifikatu zituen Salameseko ingenieritza eskolan,
Herri Unibertsitatea desola jotzeko aginduaren aurrean, gaua Sagameseko eskolako teilatuan pasadute 10 ikasleek eta goizaldean bertatik jaitsi ostean 203 lagun identifikatu ditu ertzaintzak. Izan ere azken orduak dio, Euskal Herriko Unibertsitateak salaketa aurkeztuko duela, ingenieritza eskolako kalteak direla eta Lab sindikatuak beraldetik ikaslei eta unibertsitateko buruei eskatu die, hitz eginez eta adostuz konponditzatela euren arteko desadostasunak. Herri Unibertsitatean parte hartzen ari zirenak kanporatu egin baititu esan da bezala ertzaintzak ingenieritza eskolatik. Istiluak Parisen baita ere, izan ere azken asteetan Frantziar estatu osoan zabaldutako protesten arira gaur indarkeria poliziala salatzeko mobilizazioak egin dituzte Frantziar estatuko hiriburuan, istilurik nagusianak La Nación plazan suertatu dira eta egun osoan zehar guztietako protestak izan dira Parisen, besteak beste 16 hezkuntza institututan grebak egin dituzte eta beste hainbat ekimen izan dira Parisen. Espainian bestalde 4 urte eta erdiko espetxe zigorra ezarri diote Rodrigo Rato ekonomia ministro izandakoari Black txartelen auzia dela eta. Izan ere, Caja Madrilen eskuduktuko txartelak legez kanpokoak zirela batzi du Espainiako Auzitegi Nazionalak eta honen bestez esan da bezala 4 urte eta erdiko espetxe zigorra Aznarren gobernuko ekonomia ministro izan zenari. Hala ere, zigorrik handiena Miguel Blesa, Caja Madrideko presidentoiak jaso du, 6 urtekoa, hark zabaldu baitzuen kutxako goiburuzagiak modu eskutuan saritzeko sistema hau. Gainera, Blesak 400.000 eurotik gora gastatu zituen txartel beltzekin. Haren ordezkoa izan zen Rato eta Blesaren sistemarik jarraitu ziolako, 4 urte baino gehiagoko espetxe zigorra merezi duela uste dute epaiek, ekonomia ministro izandakoak kasik 1.000 euro gastatu zituen txartel beltz hauen bidez. Horietako asko parrandetan eta bitxietan. Zorte hobea izan du bestalde Iñaki Urdangarinek, izan ere, fiskalak bermea ezarrita nahi zuen aske uztea eta epaileak bermerik ere ez dio ezarri horretarako. Izan ere, 6 urte eta 3 hilabeteko zigorra jarria zion Urdangarini Balearretako auzitegiak nos auzian zigortu zuten, baina helegitei buruz erabaki bitartean ez dute espetxeratuko eta honen bestez, hala erabaki du epaimahaiak uste duelako ez dagoela arriskurik eta Urdangarinek ez duenez ieseko egiteko arriskurik, ez duela bermerik ordaindu behar. Gogoratzekoa da, Suitzan bizi dela Urdangarin eta han bertan hilaren lehen egunetan sinatzeko baldintza besterik ez diotela jarri. Eta nazioarteko gaiekin jarraituta, Ekuadorren bigarren itzulia egin beharko dute hango presidentea aukeratzeko. Hauteskundeen batzorde nazionalak emandako datuen arabera, 129aren babesa lortu du Lenin Moreno hautagai ofizialistak eta beraz ez da iritsi bigarren itzulia saiestekoa beharrezkoa den 140ra. Lenin Moreno eta Guillermo Lasso izango dira bigarren itzuliko aukerak. Apirilaren 2an egingo dute bigarren bozketa eta igandean egin zituzten hauteskundeak eta zenbaketak aurrera inala, tensioa handitzen joan da Ekuadorren. 140aren langa hortxe zegoela ikusita, oposizioaren aldekoek bigarren itzulia eskatzeko mobilizazioak egin dituzte eta iruzurra egon omen delako susmoa zabaldu dute. Gaur 80 urte bete dira Kandido Saseta Eusko Gudarosteko buruzagi nagusia hil zutela Asturiasen. Frentean lehen lerroan izan zen, Asturiasko Arezes herrian hil zuten Saseta, ehun gudari ingururekin batera, gehienak Eusko Abertzale ekintzako gudariak guztiak. Bere omenezko ekitaldi 2 hartu ditu gaur Hondarribiak, bere jaioterriak, goizean ikastetxe eta unibertsitatean nortzen irakasteko eskatu dute Sasetaren aldeko taldeko ordezkariek eta esan da bezala egunean zehar beste hainbat oroitzapen ekitaldi egin dira Hondarribian. Bestalde, Mexikon gaur arratsaldean jakin ahal izan dugunaren arabera, poliziak Angel Mari Telleria Euskal Herritarra atxilotu du. 80ko hamarkadan eta erakundeak egindako hainbat erasorekin lotzen dute eta balizko delitu hauek martxoan preskribituko zutelakoan Guajanatoko estatuan antzeman dute Angel Mari Telleria Euskal Herritarra. Madrilen bestalde, sarek agerraldia egin du, hainbat alderdietako ordezkariekin batera,
Madrilgo entzutegi nazionalean egindako agerraldian. Izan ere, besteak beste, Eusko Alderdi Jeltzaleko, Euskal Herria Bilduko, Unidos Podemos, RC eta beste hainbat alderretako parlamentari eta senatariak izan dira, sareko ordezkariekin batera, ELA eta LAB sindikatuetako eledunekin batera. Jasotako elkartasuna eskertu du Joseba Azkarraga eledunak eta ulertezintza jo du manifestazio baten ostean bildutako dirua kendu izana, izan ere, horixe izan da gaur entzutegi nazionalean egindako agerraldiaren xedea, Bilboko manifestazioan Guardia Zibilak eramandako diru funtso horren arira auzia zabalik baita eta horren arira inbaititu gaur adierazpenak esan da bezala sareko ordezkariak. Bien, bitartean, Oier Gomez presoak pairatzen duen minbizia modu egokian hartatzeko bere askatasuna eskatu dute gaur Ipar Euskal Herrian. Bagoaz plataformak eskatu duenez, jasaten duen minbizia balintzea egokietan hartatu dezaten, Oier Gomezek azke beharko luke. Martxoaren 25erako deitua zuen manifestazioaren leloa berregokitu eta gaixotasun larria duten eta zigorra beteta duten presoen askatasuna aldarrikatuko dute Baionan. Tolosan bestalde inauteriez baliatuz, Manu Azkarate larri gaixo dauen presoaren egoera kalera eraman nahi izan dute, ikus dezakezue irudietan, Zezen plazako kale jiran bertan, hainbat herritarrek Manu Azkarateren egoera bertara gogora ekarri nahi izan dutela, gaur egun handia dute Tolosan eta Zezen plazan elkartzen dira kuadrilla guztiak, tira bertan izan da, esan da bezala, ekimen ikusgarria. Datorren martxoaren 30ean hasiko da korrikaren 20. edizioa Otxandion, baina data hori ailegatu bitartean hainbat dira munduan euren kilometroa eta euren korrika txikiak antolatzen dituzten guneak. Horietako bat Grezian topatu dugu, Txios ugartean, bertan errefusiatuei laguntzeko hainbat euskal herritar daude, besteak beste Zaporeak proiektuaren eskutik, eta eurak izan dira aurtengo edizioan lekukoa eraman duten aurrenekoak. Ziurrenik aurreko edizioetan zuertatu bezala, kilometroak eta lekukoak munduko hainbat hiri eta puntu bizitatuko ditu Otxandion irteera puntua izan aurretik eta datorren apirilaren 9 bukaera Igruñean izan aurretik. Hamaika telebistan, korrikaren 20. edizioaren berri emango dizuegu egunero informazio zabal baten bidez. Tira, hori gertatu aurretik baina, inauteriek hartuko dute lekukoa, Gipuzkoan Tolosa bilakatu da hiriburu, baina Bizkaian Bilbo hiriburua da bera, inauterien lekuko nagusia hartuko duena. Farolin eta Zarambolas dira, bertako personaiak eta aurkeztu dituzte honezkero, larun batean Bilboko konparsekin batera, bakale jira eta beste hainbat ekimen egingo dituzterako. Eta aurtengoan zeintzuk izango dira, Farolin eta Zarambolasen paperak betetzeko orea, Lasti Party DJ-en txanda izan da, hori jakin dugu gaur, eta Jon de Miguel ostalari ere egokitu zaio. Esan da bezala, festarako tartea izango da, eta horretarako aitziak erik ez da faltako Bizkaiko hiriburuan. Dena prest dago Bilboko aratuztei ekiteko, eta urten Lasti Party DJ-ak eta Jon de Miguel Plaza Nueva tabernako ostalaria izango dira Farolin eta Zarambolas. Bilboko aratuztetako pertsonaia ezagunenak. Egia esan, hasieran sorpresa utzi izan zen, eta gainera ez genuen bat ere espero, eta izan da, pizkat, lehen esan dugun bezala, bilbotarren besarkada moduko bat, ez horrela hartu genuen, proposatu bagaituzte, zehosegatik izango da, ezta? Eta hasieran hori pizkat harridura horrekin, baina gero pentsatu genuen, hau gertatu bada, zehosegatik izango da, orduan hau da gure urtea, eta hau guazen abentura honetan sartzera, Lasti Party neko berezia gara abenturetan sartzen, eta beste bat gehiago, gure historiarako. Badara maguia gauzatxo batzuk egiten, baina ofizialki jabi arrasiko gara, eta ia Zarambolas Jon Plaza Berrikoa kriston tipoa da, orduan oso posi gaude berarekin egoteaz. Beraz, hasiko gara pixkat bi hartik hasita, ia jarduera guztietan egoten, eta danak emozorratuta ondo pasatzera. 4 mozorro desberdin dira, eta nahi duguna da egin behintzat hirukote hori sortu, Jonekin batera ere jake aurten izango garen normalen izaten da Farolin bat eta Zarambolas bat, baina orden Farolin bi gara, ordan hirukote horrekin zozer berezia egin eta zozer berria eskaini, baina ikusiko dugu oraindik, baina nahiko prest daude mozorroak. Gaur hasi eta otsailaren 28 arte izango dira aratusteak, eta guztira hiritar denei zuzendutako 50 jarduera antolatu dituzte. Mozorrotu, hiria irauteriz bete dezagun eta Bilbo girotzera animatu. Farolin eta Zarambolas ostirale honetatik, arratsaldeko 7:30 aurrera, hiri epaiketa izango dute Plaza Barriko kartxoan.
inauteriak alde batera utzita, tira, sarera ingo dugu salto, eta jauzi eginda, bitxikeriarik gaur ez da falta ez, dragoi bola ere, albiste dugu, Kataluniarekin lotuta. Bai, arestian mai gaineratu dugunez, atzo Ibarretxe eta Artur Masek euren hitzaldi egin zuten Kursalen, baina Kataluniako jarduera politikoak ez duetenik eta APM TV3eko saioak, saio benetan emblematikoarekin konparatu du Kataluniako egoera. Zuk dragoi bola jarraitzea altzen, no, bainat? Askorik ez, baina pertsonaiak ezagutze ditut, baina esango nuke Kataluniako prozesuak aktore gehiago dituela. Bueno, hori zalantzan, eztabaidagarria ere izan daiteke. Hori Kataluniako bitxikeria hori, dragoi bola aitzakia hartuta, tira, futbolak beti ekartzen digu zer edo zer, eta oraingo honetan futbol ingelesari ingo diogu tarte, lehenik eta behin, izan ere, deigarria izan da oso, albistere bilakatu delako, Ingalaterran, Erresuma Batuko talde bateko atezaina kaleratu egin dutela. Bai, Saton taldea ezagun egin da azkeneko astetan Ingalaterran, izan ere 5. mailan jokatzen duen ekipoa da hau, eta sekulako balentria lortu du kopan kanporaketak gainditu dituelako, eta aste honetan Arsenalen kontra jokatzea egokitu zaiolako. Arsen Wengerren taldeak kanporaketa gainditu du, baina hori itzalean geratu da, izan ere Graham Shaw Saton taldeko atezainak titular guztiak bere ganatu dituelako, eta etzan gainera titular izan, aurkian geratu zen, eta Graham Shaw otarte bat jaten harrapatu zuten, eta ondorioz taldetik... Ez duten alare disimulo askorekin egindako zerbaitzenik, zurrumurrek zer diote? Bai, taldetik kanporatu dute izan ere, zurrumurruek diotenaren arabera, bere keinu honek apostu etxeetan mugitzen ari ziren mugimenduekin eta apostuekin zerikusia izan dezake, eta Saton taldeak Graham Shaw atezaina kanporatu egin du, baina Erresuma Batuan ez ezik Europa osoan ezagun egin da, eta bere figurak hainbat titular eta irudi bere ganatu ditu. Oso bestelako argazkia Eskozian, Edinburgon, derbi izan dute, eta tira, beste behin ere agerian geratu da kantari da beslari finak direla. Bai, eta rivalidade handiko partida da, Old Firm txikia bezala ezaguna da Eskozian, izan ere ezaguna da mundu osoan Glasgow Rangersek eta Celtic duten aurkakotasun hori, futbolaz gaindiko hainbat elementu txertatze dituena, bai erlijiosoak, bai politikoak, bai jatorrizkoak, Irlandako gatazkarekin erabat lotutakoak, eta Edinburgon ere Irlandako jatorria duten hainbat herritar daude, eta biek ala biek Glasgown bezala talde bat hautatu dute, kasu honetan Hibernian taldea edo bestela Hertz, eta ikusi ditugu derbian kantari eta benetan zinez irudi edarra. Tira, eta bukatze aldera, bestelako gai bati helduko diogu, sarearen tartean sartu dugu, baina zinez albiste garrantzitsua izan dena. Izan ere atzo, aipatzen genuen, bi streaming garrantzitsu dela une beran ez da. Amaika telebistarena, Artur Mas eta Ibarretxe holtza gainean genituela, baina era berean, NASAn ere bazen streaming zuzeneko agerraldi garrantzitsu bat, izan ere ez da nolanahiko albistea, nolabait beste guzki sistema bat egon badagoela. Tira, eta ez hori bakarrik, gurea bezalako, lurra bezalako, antzerako planeta bat ez. Zazpi gehiago egon badaudela, zer nolako albistea da, zer espero dezakegu, bada bizi inteligenterik espero dezakegu, hortik zehar? Ikusten baldin baditugu askotan planteatze ditugun albisteak eta mundu osoko egoera, ez dakit hemen erabatekoa dugun, baina momentuz estralurtarrak ez dira azaldu, ez dute streamingik egin, eta ikusiko dugu planeta horietan bizitzarik dagoen, faunarik dagoen, eta bestelakoak, baina argi dago, sekulako topaketa eta aurkikuntza dela, eta ikusiko dugu albiste honen bilakaera. Tira, planeta berri hauen aurkikuntza alde batetik, NASAk berak jakitera eman da, gaurko garaietan gainera, tira, Mars Attack filma ere gogora ekarri genezake, Jack Nicholson presidente estatu batuaren papera eginaz, eta nolabait, estralurtarren erasopean mundua bere akaberara iristen. Ez dakit, 2017an odisea bat biziko dugun lurran, baina, ala balitz, Amaika telebistan kontatuko genuke. Zalantzarik ez da. Odisea horretan gure murgilduta gaudelako, tira, hausi izan da gaurkoz guztia, badakizue, webunean eta sare sozialetan, hortxe izango gaituzuela zuen zai. Gabon pasa!